12:48 zer ikusi dugu. Jaka eta iztueta dira 2025 urteko San Mateoko txapelketa nagusiko txapeldunak 22 eta 17 irabazi diete favorito ziren Altuna eta Ezkurdiari, eta honen bestez Martxel Iztuetak bere lehen San Mateo torneoa irabazi du. Joan den urtean hasi zen nolabaitean nabarmentzen, finalean sartu zen joan den urtean ere, eta urten finalean sartu bakarrik ez, irabazi ere egin du. Hor ikusten da azken urte honetan Tolosako atzelariak egin duen hobekuntza nabarmena. Partida hasieran Altuna eta Ezkurdia gehiago izan dira, esango nuke batez ere Jokin Altuna oso ongi sartu dela partidan, Joseba ere egoki, bagenekien bikotea aurkeztu zutenean ere, eta Ezkurdiak atzelari moduan jokatuko zuela jakintzenean ere pixka bat Josebaren jokamoldea edo zein izango zen, hau da atzetikan eta airez asko sartu, baliabideak bai baititu eta buruz-buru askotan jokatzen duten aurrelariek ezinbestean eduki behar dute aireko jokoa atzeko distantzia horietatik ere. Josebak hori badaki nola egin, bere momentuan Urrutiko Etxeak bezala Aimarrekin eta jokatu zituen txapelketa horietan, eta gaurkoan benetan hala ere Martxel Iztuetak egin duen partida apartekoa izan da. Oraindik ere gau osoan eskuzartak jotzen jarraituko nuke Martxel Iztuetak gaur egin duen partidarekin. Benetan ikusgarria izan da, eta ez dago beste hitzik esan beharrik. Eta gero amaieran egingo dute hausnarketa bat, oraingoa zen apur bat partidaren analisian sartzera, izan ere bai, partidak askorako eman du. Esan dugu hasieran Altuna oso ongi sartu dela, naiz eta tanto asko ez dituen amaitu, Jakari aurrean presio asko sartuz, pilota bikain mugituz eta fresko ikusi dugu amezketara, baina 5 eta 1 aurreratu dira, eta hortikan aurrera jaun eta jabe izan da batez ere atzeko kuadroetan Martxel Iztu, eta ikusi dugu hasieratik oso garbi zuela estrategia Tolosako atzelariak, 3., 4. kuadroan edo 5. pilota hartzen zuenean ezker horman sartzeko joera ezinbestean eduki behar zuen. Badakigulako Josebari 15 pilota jartzen baldin badizkiozu edo 20 pilota bolea zemateko, 20-19 eraman egingo dizkizu, eta askotan gainera eraman bakarrik ez, boleaz duen baliabide ikeragarria da. Ezkurdiak debutatu zuenetik horretan nabarmentzen da gehien bat, eta gaur egun ere horixe du bere arma nagusia, eta bai erasorako zein defentsarako ere. Eta horregatik ezinbestean ezker horman sartu beharra zeukan, gero eriki aurrean abaguneak uzteko. Eta 5 berdindu dutenean, gero 10 eta 5 horretan gozatzen ikusi ditugu, erabat sekulako igoera izan dute mailan Jakak eta Iztuetak, sekulako bikotea osatu dute partidaren fase horretan. Martxelek esan du, eskuinkada bakoitza gozatu bakarrik ez, Josebari gaizto jarri, eta atzelari aurkariari pilota gaizto jartzen diozunean, gero aurrelariak abagunea edukitzen du, eta Jakak askotan ez du barkatu. Baina hala ere Altuna eta Ezkurdia zituzten aurrean, 2 pilotari handi, 2 izar, urte asko daramatzate profesionaletan, eta hauek ere ez dute erraze amore ematen, eta partidan sartu dira hor. Jokinek ere tanto sorta bat egin du, Erikek pilota batzuk galdu ditu. Aurrekoan ere, ez du aipatu, baina Martxel jotzen hasi denean Josebak ere pare bat 3 pilota garbi galdu ditu, eta hor ere egonda gakoa. Normala da, azken finean Josebarentzat ere gauza berria da, hau aspaldian atzelari jokatu gabe egon ostean, finalean bai sartu dira, baina horrek ez du esan nahi erraza denik, edo jada ohitura hartu duenik. Normalean aurrean jokatzen duenak atzelariak aurrelariarekin alderatuta eta askoz ere mugimendu bortitzagoak egin beharra dauzka, askoz ere gehiago ibili behar izaten du kantxan aurrera eta atzera, eta gaur Ezkurdiari hori egokitu zaio. Hala ere fin moldatu da, baina nik uste une batzuetan neke kontuagatik eta batez ere partidan tanto batzuk gogorrak edo luzeak izan direnean,
azkenerako nahiko nekatuta ibili dela eta hor pilota batzu galdu ditu. Hala ere, 12 eta 11 iritsi dira lehen etenaldira, baina bigarren zatian Martxelek berdin jarraitu du, berdin, baina esango nuke gainera maila are gehiago igo duela. Pilota frontis erdian jota zen olako abiaduran irteten zemenetan ikeragarria da. Eta ez hori bakarrik, gero defentsan eta zenolako baliabideak dituen hori ere aparteko gauza bada, 21 urteko pilotari batengan oso ezoikoa eta are gehiago atzelaria denean, baina mutil honek doaiak baditu, lan handia egin du nik uste alor guztietan, bai fisikoki, bai pilotara jartzean, eta emaitzak oraintxe ikusten ari gara, ez? Ikeragarriak dira. 18 eta 14 iritsi dira uste dute bigarren etenaldira, eta hortikan aurrera jaun eta jabe jakak nik uste gozatu egin duela, iztuetarekin jokatzen konfiantza handia erakutsi du beregan ere, ez? Askotan aurrelari beteranoa eta atzelari gaztea izaten direnean aurrelari beteranoak, eta atzelariak ere, baina esan dut aurrelari beteranoak kasu honetan pisu handia zuen bikotean, esperientziagatik eta, baina Martxelek alde horretatik nortasuna ere soberan du, eta bikote ederra osatu dute eta merezimendu osoz irabazi dute. Gero hurbildu dira apur bat Altuna eta Ezkurdia, baina ordurako jada berandu zen, partida gogortzeak ere nik uste jokin apur bat fisikoki patxallago ez ote dugun ikusi partidaren fase batean, eta Erik eta Martxel berriz oso azita ibili dira partida osoan zehar, partida bikaina jokatu du Martxelek, perfektua esango nukenik, eta ez dago gauza gehiago iruzkintzerik, benetan eurak dira merezitako txapeldunak, eta behon deiela biei, baina batez ere Martxel iztuetari, eta hemen bideo hasieran esan dut, hausnarketa bat egin nahiko nukeela gaur egun, Jose Javier Zabaleta badakigu, eta udara honetan are gehiago nabarmendu dira zantzu horiek esango nuke, jada 34 urte ditu, pixkanaka ere kolpea ez du, orain 3-4 urtekoa, orain atzelari handia da, oraindik ere pare bat urtetan edo esango nukenik maila emateko moduan izango dela, baina jada badirudien honetan iztuetak eta Mari Ezkurrenak, ez jotzaile horien lehen Zabaleta, Rezusta ziren hauen, Albizu ziren hauen lekuko hartu dutela edo, nik esango nuke iztueta askoz pilotari erregularragoa dela. Askoz ez, baina pilotari erregularragoa bada Mari Ezkurrena baino. Eta hor nik uste, ireki daiteke, ez da bai da logikoki Mari Ezkurrenaren pilotakadak esate baterako behar bada urrunago ipintzen ditu, Berriozarkoak errebotean jartzeko joera handiagoa du, bestalde jokaldiak egiteko aparteko nortasuna dauka, eta aparteko gaia behar bada iztuetak ez duena, eta gaur egun naiz eta atzelariak kolpearekin lotzen ditugun horiek ere garrantzitsuak izaten dira, batez ere tanto gogorretan horretarako zehaztasuna izatea, baina iztuetak gaur ere zenbat, 2 pilota galdu ditu guztira. Erregularra da, erregulartasuna irabazi du, profesionaletan urteak egin dituen honetan, erregulartasuna batez ere, eta gero gainera eman, aurrekoan ere ikusi genuen, zen olako baliabideak izan zituen Mari Ezkurrenaren aurka Logroñoko adarragan, sotamanoz kolpea tira eta sotamanoz defenditzeko, hori gaur egun atzelarientzat ere oso funtsezkoa da. Benetan, itzi gabe geratzen naiz iztu eta ematen ari den mailarekin, eta orainea, atzelarientzat apur bat lauterdiko honetan protagonismoa noski itzalean geratzen dira apur bat orainea atzelariak, baina maila mantentzeko nik uste iztu eta ez duela arazorik izango binakako txapelketarako, zer esanik ez, aurten nik uste inoiz baino gehiago hartu beharko dela kontutan Martxel iztuetaren presentzia, edo zer gerta daiteke, pilota horregatik gustatzen zaigu, askotan
aurre ikustea zaila delako zer gertatuko den, eta ezinezkoa da aurre ikustea ere zehazki zer gertatuko den. Eta baina beno, esan bezala, Jakak eta Iztuetako 22 altunak eta Ezkurdiak 17 Logroñon.